Mila bederatzireun eta berrogeita masei. Gutxiago. Mila bederatzireun eta berrogeita maika. Gutxiago. Mila bederatzireun eta berrogeita mar. Bai. Zenbat ikastetxe ditu txantreak? Lau. Bost. Sei. Sortzi. Amaika. Amabost. Amalau. Amairu. Ba. Osasun etxea dagoen lekuan, ez dagoen lehen. Aurtzen digi bat. Pasa? Zinema. Vamos! Nola ditzen zen oraingo txantrea plaza? Nola ditzen zen oraingo txantrea plaza? Paso palabra. Paso palabra. Merkatu plaza? Plaza nostro, tío. Nola ditzen zen azkeneko txantreako eguna? Nola ditzen zen? Bai. Abendua are amarrean. Bai. Zein da urteko bederatzigarren hilabetea? Ai, zepase. Urria. ¡Ay! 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 Nik uste dut, denok ikasi dugune zeunaten, txikitatik gabitza elkarrekin, ez? Baina hori, peinan eta elkartzen garen gazteok, txantran ere daude gazte asko, iaia ez ditugula ez da ezagutzen, ez? Azkenean nik ere pentsatzen dut, juergak egiten duela asko. Ze azkenean, hemen txantrako jorgetan edo jaietan edo jaitxikien egunan edo ez dakit, edo peinetako jorga, azkenean bertan elkartzen gara guztiok ez, eta azkenean alkolarekin eta ez dakit, eta ja esagutzen garen espizka bat, gero ja alkolarekin eta kartekin eta bat, egiten dugu harreman gehiago, eta nik uste dut hori horrek ere hartu duela indar asko. Nik uste dut alde batetik peinak asko egin duela, baina beste alde batetik da batez ere auzoaren ekimenak, ez? Adibidez, orain ari da antirrastro txapelketa eta hori, eta larun bat goizetan jendea elkartzen da, eta badaki jende guztiak larun bat goizetan Ezkaba plazan partioak daudela, eta agian ez dakite nor jokatuko duen, baina joaten dira, pintxo bat hartzen dute eta goiza pasatzen da, ez? Ikusi zen baita ere errege egunean egon zen beste ekimen bat izan zela voleibol txapelketa hori, ez? Eta gu ez genekien jokatzen, baina arratsaldea pasatzeko apuntatu ginen eta joan ginen, eta azkenean niztut hori olako ekimenekin sortzen dela gazte giroa eta azkenean olako zerbait. Ba, nire ustez, Gorkak esan duen bezala, pixkat eunaten edo gure inguruan ikasi duen jendeak, amankomunean dugula, pixkat aizialdia nola, aizialdiko denbora nola gastatzen dugun, ez? Eta aizialdian zer egiten dugun, eta aipatuten bezala, juergan eta, bueno, denbora librea gastatzeko formak uste dut batzen gaituela txantreako. Zer da, auzotik gehien gustatzen zaizuna? Niri dagokidan ez, gehien gustatzen zaizuna elkartzeko guneak, ala nola peina eta enparantza batzuk. Eta gero bertan auzoan egiten diren gauzak eta festak eta ezakit. Adibidez, antirrastroko txapelketa, edo egun horretan egin zenean voleibol txapelketa. Gauza horiek, azkenean gauza txiki horiek, nire guztetzen ez aizkidan agila. Nik uste dut, batez ere hau zoan behar dela bizia, eta batez ere gazteek gauzak egitea eta batera egitea. Eta hori da, azken finean, guztetan izazkigun gauzak, futbolea jokatzea, txapelketa bat egin, edo beste... Peina maitea egiten dira mus txapelketak edo gauza horiek egitea. Azken finean, zer den gehien guztien zaizun gauza edo lekua,
baina lortu behar dena niustu dela olai, kuadrien artean eta batez ere hori adinak pixka eta apurtu ez, dauden aldeak apurtu ez, ba, ni hogeita hamar urte dituen pertsonatekin, pues, rato bat egotea eta hori ez, ni ustut. Eta horrek lortzen duena da, batez ere hori jendea gustura egitea eta nahi dituen gauzak egitea, ez da leku bat edo gauza bat, egon behar da gauzat, aman komunean lotzen gaituena, ez? Ba, niri txantreatik gehien gustatzen zaidana da auzo izaera hori, ez? Beti kuadria honetan behintzat eta suposatzen dut kuadria askok ere hori egiten dutela, ba, komentatzen dugu igual jaietan eta esaten dugu, joe, hau Iruñako beste auzotan ez da horrela bizitzen, ez dago sentimendu hori, txantrearra izateko txantreatik etortzen zarela esateko grina hori, ez? Txantrearrok asko oso barnean eramaten dugu eta niri behintzat herri txiki izaera hori Iruñaren barruan da auzo honetik, auzo txantreatik gehien gustatzen zaidana. Bueno, ni ados nago esan dutenarekin eta baina nik bai markatzen dudana da pinan sortzen den giroa, ba, oso nire da txatrautik uste dut ingustatzen zaidana, ez? Dakit beste guztotan hori izango duten edo ez. Nik egon ez beste peinetan eta ez dago giro hori nire koina. Eta txantran sortzen den giro hori, zutu peinan, pues... Bai, hori da. Baste moduan, ze oztopo aurkitzen dituzue, zuen eguneroko bizitzen. Ba... pizkat zaila da galdera honi erantzutea, nire kasuan behintzat, momentuz ez ditut oztopo handirik topatu, baina bai hitz egin dezaket pixkat orokorrean. Igual gehien bat zaiena da lan on bat edo gustoko duzun lan bat topatzea eta horrek dakarren guztiarekin, ez? Ba, diru kantitate duin bat izatea, igual etxetik alde egiteko aukera sortzea, horrek sortzea eta horiena. Eta igual gazte izateagatik lana topatzeko dagoen zailtasun hori da nire ustetan igual ba galdera honen erantzuna. Nik adibidez, izan nuen zaitasun bat, irulagunek eta nik joan eginen, no, irulagunak eta ni joan eginen etxetik, ba, nahi genuen alokatu etxe bat, eta, bueno, batek, ba, dirua zeuka, baina beste iruek, ba, azkenean, ba, diru zaitasunak ditugunez, ba, ezin izan dugu, ez, eta nik uste dut hori azkenean dela zailtasun handi bat gazte guztientzako, edo okupa ez zara gaten bensa etxe batera, edo diru haukazu, edo, bueno, lanbide bat haukazulako, lanbide jarraitu bat, baina bestela nik uste dut zaila dela hori gazte baten eguneko bizitzen. Ni baitere, joko nuke ekonomia arazoekin, ez? Azkenean, bueno, guztiok nahi dugu etxetik joan, baina, bueno, agian izan dezakezu diru aurreztu bat, eta sar zaitezke alokairu batean, edo... Baina batez hori da, ez egon kortasun bat dagoela, ez, sistema honetan, eta jo naiz, eta lan finko bat izan, ez dakizun hon egongo den zure etorkizuna hemendik urte batera edo bi urtetara, ez, eta da egoera, pixkat bortitza, ez, egin bai, daukat sortzi orduko lan bat, ez, eta suposetan da ondo, baina baitere gaur egun dauden kontratuak eta hori, ez dizute ziurtatzen deus, eta orduan hortik, joko nuke hortik, ze azkenean duzu ez jakintasun bat, segertatu guen zure bizitzaekin hemendik, ez hamar urtetara, baizik eta bi urtetara, bost urtetara, eta ez dakizu zer egin, oza. Eta nik uste dut pixkat hori izango zela. Ba, nik uste dut horren gaudela adin bikain batean gauzok egiteko, adibidez lagunekin bizitzeko, ez? Azkenean guztio nahi dugu, ba, esan senar emaztea semeekin, ez? Baina, horren dakagu adina, ba, segiteko gauzak, ez? Abentura, egin bidai bat, eta azkenean horretarako behartu zu dirua, erresumen. Dirua dela oztopo handiena, nire ustez. I love you, oh my god, I love you, oh my god, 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 o
botako dugun erronka izanen da minutu batean erronkan parte hartzen duen bakoitzak lau polboroi jatea. Eta erronka hau botatzen diogu pi kuadrillari.